Kaixo, nik Egain naiz, eta Zalduna naiz. Kaixo, ni Luke naiz eta erregea naiz. Kaixo, ni Aitza naiz eta erregina naiz. Kaixo, ni Egaia naiz eta Zalduna naiz. Eta Borraizko gazteluan bizi gara. Kontuz, Lezamako Zalduna datoz atakatzera. Ez, ni babestuko dut herria. Ni gazteluan geratuko naiz printzesarekin. Eta gazteluan geratuko naiz Zaldunari hartu diot, ni erregeari lagunduko diot. Colorín colorete, chimiñaki cohete. Kaixo, Katalin naiz eta zapataria naiz. Kaixo, nahi aingero eta nahi erregea. Kaixo, nik ira naiz eta erregina naiz. Kaixo, nahi Zurgaitz, Zalduna naiz. Maitea, errosi korotxu zapata. Orduan, errega Zaldunaren gana joan zen. Zalduna, errosi zapata, bederatikoa, ureko zapata. Orduan, bederatzietarako urrezko zapatak ekartzeko esan zion, baina erregea konturatu zen, bere emazteak urrezkotakoiak eskatu zituela. Barkatu, erregina. Ni barkatzen dizu, baina gauza batzuk erosi beharko dizkidazu. Belarritako makillaje eta beste bi gauza etxe bat, igerileku batekin. Colorín colorete, chimiñaki cohete. Lezamako gazteluan bizi gara. Ni Juna naiz eta erregina naiz. Ni Martin naiz eta erregea naiz. Ni Male naiz eta nekazaria naiz. Nik Izarro naiz eta Zalduna naiz. Guazen antzerki txikitxo bat egiten. Erregea kokote daño dauka. Erregina erritindua pasotxo bat ematen. Ai, oso arduratuta nago. Ez dut aurkitzen erregea. Lagunduan dotzut, klaro, herrian ez badago kartzelan egongo da. Baina ze kartzelan, herrian ze kartzela dago. Eta Zalduna non dago? Ba, guazen bilatzera. Hobeto guazen bilatzera erregea. Azkenean aurkitu egin zuten. Zaldunari emota giltza. Zalduna eman giltza. Erregea kagintzen doze. Nik esan dutzet emota giltza. Eta orain xugorra ukazu. Hilabete bat kartzelan. Colorín colorete, chimiñaki cohete. Hasiko da. Libre zauzie. Pertsonakin dira zepena. Hala ere, agerra amaitu denez, guaz ospatzera. Ez zubi! Gerra hasiko da, ze pena. Ni gerrara joango naiz. Gerra orain hasiko da. 2 urte geroago. Eskerra gerra amaitu den, goazen ospatzera.
da nire gaur bazkaria prestatu da. Eta oso bazkari gozoa egongo da. Bazkari hau gero irabazi dugulako ospatzen dugu. Gauza asko jango ditugu. Chorizo, salchichok eta pastorak terrain egin marrazteak. Gaurko bazkari oso guaia izango da. Erregea eta erregina egongo dira. Jupi dira.